puntuetan azkena, transmisioa, sozializazioa, hori izango da, landuko dugun azkena. Hizkuntza bilakaeran nolabait aztertzen da gure bizialdian, hiztunen bizialdian hizkuntza aldetik eduki ditugun aldaketak, aldaketa prozesuak, eta transmisioan eta sozializazioan berriz aztertzen dena da belaunaldi batek hurrengoari nola pasatzen dion hizkuntza, oso modu laburrean esateko. Transmisioaz da literatura soziolinguistikoan tradizioz gehien erabili izan den terminoa, transmisioarekin gehien bat landu izan da famili barruan eta zehazki gurasoengandik seme-alaberengana nola transmititu izan den hizkuntza. Eta sozializazio terminoak ikuspegi zabalago batetik lantzen du gaia, batetik aldebiko eraginak kontuan hartuz, hau da aurrek gurasoen belaunaldian ere nola eragiten duen, eta hortaz aparte familiaz gain gainerako eragileen eragina ere aztertuz. Kalea, eskola, komunikabideak, eta esan behar da, transmisioa eta sozializazioaren gaia funtsezkoa dela, soziolinguistikan, Fishmanen ekarpenaz geroztik, Fishman izan zen segurazki gai honen garrantziaz argien hitz egin zuen autorea, eta beraz geroztik esan daiteke soziolinguistikak aho batez onartzen duen printzipioa dela, prozesu hau funtsezkoa dela, nahiko agerikoa da, ezta? Hizkuntza bat ez patzaie ondorengoei pasatzen, hizkuntza horrek ez du etorkizunik, ezta? Gaur egun ere, lantzen direnean mundu mailan adibidez, hizkuntzen egoerari buruzko sailkapenak, ze hizkuntza dauden hilzorian, ze hizkuntza dauden hobeto, horrelako tankero hartako sailkapenak, beti funtsezko alderdi bat hau da. Hizkuntza hori transmititzea alda, pasatzea alda hurrengo belaunaldiei. Bueno, gai hortan sartuko gera, eta hasteko lerroburua kasu honetan honako hau. Transmisio eta sozializazio prozesuek euskalduntzearen alde eragin dute azken hamarkadotan. Hau da, gure beste indargune bat. Lehenengo hirukotean esaten genduen, hizkuntza gaitasuna erabilera eta atxikimendua zela gure indargune nagusia hirukote horren barruan. Orain esan dezakegu funtsezko prozesuen barruan transmisioa sozializazioarena dela ondoen daukagun atala, nolabait esateko. Famili transmisioarekin hasita, etxean egiten den transmisioarekin hasita, lehenengo datu bat. Gaur egun etxean ere gehiago transmititzen da jakina gaztelania eta frantsesa euskera baino. Iparraldeko daturik ez dugu, hegoaldeko datuak 2021koak laura aipatuta, etxean euskera jaso duten aurrak, 5 eta 9 urte arteko aurrak kontuan hartuta, izango lirateke 17%. Etxean erdera jaso dutenak 160. 3 aldiz gehiago, hori baino gehiago, ez da, aldea. Eta gainerakoak dira, edo 2 hizkuntza jaso dituztenak, edo beste hizkuntza batzuk jaso dituztenak. Hau da, etxeetan ere indar gehiago du erderazko sozializazioak, euskerazkoak baino. Horrela izan da, zergatik esaten dugu hala ere indargune bat dela? Bueno, esaten dugu hori, 17% horren kopuruak, etxean euskera jaso duten 17% hori, baten bati txikia irudituko zaio, baina da, zalantzari gabe beste erabilera eremu gehienetan dauden kopuruak baino nabarmen handiagoa. Hau da, gehiago egiten dugu Euskal Herritarrak euskeraz umeekin, gure umeekin eta besteekin ere, beste alor gehienetan baino. Bilakaera perspektibaz ikusita, inongo zalantzari gabe gaur egungo gurasoek, gaur egun guraso den belaunaldiak, bere garaian etxean jaso zuen euskera, baino gehiago transmititzen ari da bere seme-alabei. Aurrera pauso badago. Belaunaldi artean, euskera indartzera daraman aurrera pauso badago. Erabilerari buruz ari ginenean esandakoekin lotuta, aipatu genituen erabilera ez erosoak, ezta? Nola badagoen euskaldunen alor handi bat, erderaz errezago egiten duena, eta nola alor horrek, alor horren barruan batzuk hala ere euskeraz egiten duten oso maiz, eta beste batzuk gutxiago, esan behar da, horiek orokorren hartuta, nun baiten alegina jartzen badute euskeraz egiteko da eremu honetan. Seme-alabekin
edo aurrekin orokorrean ari direnean. Hori da zalantzari gabe indargune bat. Dago alegin handi bat, hau da, lehen aipatzen gendun eskubita pelotarien metafora, alorrontan bereziki herritar asko ari dira ezker eskuz bizitzen. Seme-alabekin erderaz errazago egingo lukete, baina seme-alabak euskeraz hasten dituzte, euskerak aurrera egitea nahi dutelak. Ez dakit jabetzen geran fenomeno honek duen garrantziaz. Fenomeno hau ze punturaino den arraroa, nola baita esateko, eta horrek duen garrantziaz. Garrantzia, lehen esandakoa, transmisio sozializazio prozesuak klabeak dira, hizkuntza bat indartzeko eta hizkuntza bat ondorengoei eta etorkizunera eramateko. Eta bestetik, errealitatea hau ez da oso arrunta hizkuntz gutxituen panoraman. Hizkuntza gutxituetan gehien bat hizkuntza hori galtzen, ahultzen ari den kasuetan, arruntena da ondorengotze prozesu hortan pitzadurak egotea eta geroz eta gehiago jatorrizko hizkuntza beharrean, bertako hizkuntza beharrean, hizkuntza menperatzailea erakustea seme-alabei, ezta. Gai hontan oso argigarria egin zitzaidan behin Garabideko lagunekin izandako elkarrizketa bat, aipatu zidaten, beraiek antolatzen dituzten ikastaroetan, Garabide jakingo duzue da nazioarteko hizkuntz kolaborazioa lantzen duen erakunde bat, eta besteak beste egiten dutena da, munduko hizkuntza gutxituetako borrokalari batzuk ekartzen dituzte ona, eta formazioa ematen diete, pixka bat euskararen indarberritze prozesuak, ze klabe edo ze irakaspen eman aldizkien beraien prozesuetan aurrera emateko, ezta. Komentatu zidatenez, etortzen diren hoienen artean, eta pentsatzekoa da, etorri diren hoiek direla beraien hizkuntza gutxitu hoietako kontzientzia maila aurreratuena edo izango duten hizkuntzaren aldeko kontzientzia aurreratuena izango duten elementuak, aipatzen zidaten hoietako askok, kasu askotan hoietako gehienak, etxean beraien seme-alabei erdera transmititzen zietela. Beraien hizkuntza beharrean hizkuntza menperatzailea transmititzen zietela. Gure kasuan hau guztiz ulertezina litzateke. Gaur egun, ez dakit, ingurune euskaldun eta euskaltzale zabaletan, ez euskaltzale muturrekoenetan, baizik eta euskararen aldeko kontzientzia duten gizartearen alor zabal horietan, nahiko araua, esan dezakegu, araua dela seme-alabei euskeraz egin bertzaiela, ez da. Eta hau da, esan bezala, gure indargune handi bat. Pixka bat sozializazioaren ikuspegia sartuta, hau da familiko harremanaz aparte gaia zabalago landuta, hemen jarri dizkizuet 4 eragile sozializatzaile nagusi, hau da aurren eta nerabeen euskalduntzean edo erdalduntzean eragiten duten 4 eragile sozializatzaile nagusi, eta pixka bat laburtzen saiatuko gera azkeneko hamarkadotan nola funtzionatu duen hemen sozializazio prozesuek. Batetik, familiak batez beste euskalduntzearen alde eragin du, oinarri hartuta zein den gaur egungo euskalduntasun maila nolabait esateko familia izan da aldeko eragile bat, eta aldeko izan da baita ere eskola. Eskolak zalantzarik gabe euskalduntzearen alde eragin du, Euskal Herriko zonalde batzuetan bereziki, baina modu esanguratsuan. Ez nuke pentsatu ere egin nahi, nola egongo ginaken gaur egun, duela hamarkada batzuk euskal ikastolak hasi ez balira, eta ondoren irakaskuntza publikoan ere D eredua nagusitu ez baliz, nola egongo ginen gaur egun, ezta? Bai familian eta bai eskolan hobetzeko gauza asko egongo dira zalantzari gabe. Transmisioa eraginkorrago egiteko, euskalduntzean lan handiago egiteko, horreta segurazki asko dago hitz egiteko, baina horrelako eskema orokor labur batean, hasieran esaten genuen bezala brotxa lodiz ari gera hemen, ez dago zalantzarik azkeneko 10 aldietan 2 eragile horiek gure aurretan erabeen euskalduntzearen alde eragin dutela. Aldiz, ez dute
eragin positiborik izan, bataz beste bi faktorek. Testu inguru demolinguistikoa, komunitatea, auzoa, kalea, lagungiroa batetik, eta hedabide kultur kontsumoak bestetik. Ingurune hurbilak, etxez kanpoko ingurune hurbilak, komunitateak, auzoak, gai hauetaz aritzen geranean, askotan joera dugu bi eragile hauetan asko arreta jartzea, eta honi agian daukan garrantzia ez ematea. Berez, alderdi hau, eragile hau funtsezkoa denean, argi eta garbi haurren eta nerabeen euskalduntzerako edo erdalduntzerako, ez da. Gurean, sozializazioaren gaia aipatzerakoan derrigor Paula Casaresen lana aipatu behar da, eta Paula Casaresen lanean niri arreta oso grafiko egin zitzaialako arreta piztu zidan ondorio bat zen, gai honek duen garrantzia, ez da. Berak kualitatiboki aztertu zuen sozializazioa nola gertatzen den Nafarroako toki ezberdinetan, eta zehazki, besteak beste, baina zehazki konparatu zituen, alderatu zituen, baztango irurita herrian, ingurunea euskalduna den herri batean gertatzen zen sozializazio prozesua, nola gertatzen zen, eta nola gertatzen zen Iruñan. Iruña, ingurune oso erdaldundua, deno dakigun bezala. Eta zehazki egiten zuen alderaketa hau, eta esaten zuen. Iruñean, familia euskaldun batean hazi eta D ereduan dauden aurrak, baino euskera gehiago erabiltzen dute iruritan familia erdalduneko aurrek. D ereduan, denak D ereduan dabiltz. Hau da, familia euskalduna, testu inguru erdalduna, edo familia erdalduna, testu inguru euskalduna, badirudi gehiago eragin dezakeela testu inguruak familiak baino. Orduan, azpimarratzea eragile honek duen garrantzia, eta tamalez, gero ikusiko dugun bezala, gure realitatea da, aurre eta nerabe gehienak jaiotzen direla eta hazten direla ingurune oso erdaldunetan. Eta horrek nabarmen eragiten du gure sozializazio prozesuak ez izatea bestela izan alkoliraken bezain positiboak. Eta azkeneko eragilea aipatuko duguna, hedabideak eta kultur kontsumoa, hau modu askotan izendatu halko genezake eta zabaldu halko genuke, hedabideak, kultur kontsumoa, fikzioa, pantalla, sare sozialak, mundu haundi eta geroz eta haundiago horrek, geroz eta pixu edo presentzia handiago duena gure bizitzetan eta gure aurretan erabeen bizitzetan, zalantzarik ez dago erdalduntzearen alde eragiten duela. Besteak beste, eremu horietan dagoen eskaintza, erderazko eskaintza, 1000 aldiz handiagoa eta indartsuagoa delako dagoen euskerazko eskaintza baino. Orduan pixka bat, sokatira hortan, euskalduntzearen alde eta erdalduntzearen alde eragin izan duten eragile ezberdinen arteko konbinazio horietan hazi eta garatu dira gure aurrak eta nerabeak. Esan behar da, hala ere, guzti horren eraginen ondorio, azkeneko 10 aldietan belaunaldi berriak euskaldunago datozela. Eta hori dela, zalantzari gabe, gure komunitateak eduki duen lorpen handi bat. Gaur egungo datu estadistiko ezberdinak lantzen baditugu, gureak batetik eta ezagutzen ditugun beste hizkuntza gutxitu askotakoak bestetik, badago errealitate bat azpimarratzea komeni dena. Hartzen badugu hizkuntzaren indarra adinaren arabera, oso joera ezberdinak aurkitzen ditugu hemen eta munduko beste hizkuntza gutxitu gehienetan. Hau da, zertaz ari naiz. Hartzen badugu, adibidez, hartuko dugu Galiziera. Galiziera, dakizuen bezala, kopuru orokorretan indartsuago dago, askoz ere euskera baino. Bai ezagutza mailan, bai dagoen erabilera mailan, lurraldean duen nagusitasunean, alderdi askotan indartsuago dago euskera baino.
baina puntu hontan badago alde garrantzitsu bat, gai honekin zuzenean lotzen dena. Hartzen badugu Galiziaren indarra adinaren arabera, hemen jartzen baditugu aurrak, gazteak, helduak eta zaharrak, adibidez, asko laburtuz. Galizieraren eskema, bai gaitasunean, bai erabileran, adibidez, bai gaitasunean eta erabileran da aurrek baino gehiago dakite eta gehiago erabiltzen dute gazteek. Eta gazteek baino gehiago helduek eta gehien erabiltzen dutenak dira zaharrak. Hau da, Galizieraren adinkako eskema, nola baita esateko. Eta errepikatuko litzake bai erabileran eta bai gaitasunean. Eta egitura bera daukate hizkuntza gutxitu pila batek. Gehienek, gu dakigula bintzat. Zein da euskeraren egoera? Bueno, euskeraren egoera, azteko, 1981 urtean, EAen lehen aldiz zentsuetan hizkuntzari buruzko galderak txertatu zirenean, gure egitura ere hau zen, gutxi gora bera. Zaharrenak ziren euskaldunenak, bai? Zaharrenen multzoa zen euskaldunenak. Eta belaunaldi berriak, batez beste, erdaldunago zetozen. Bueno, zein da gaur egungo Euskal Herriko egoera? Aurkakoa. Aurrek erabiltzen dute gazteek baino gehiago, gazteek helduek baino gehiago, eta gutxien erabiltzen dutenak zaharrak dira. Bai? Nolabait hizkuntza gutxituen joera horrokor hori irauli egin da. Eta hau da, lorpen handi bat. Azkenean, gu daukagun adinekako banaketa hori da, indarberritze ikuspegi batetik eduki daiteken banaketarik onena. Azken batean, ez dago zalantzarik, duela 60 edo 70 urte euskalduntzearen aro berri bat hasi genuenean belaunaldi berrien lanketari izugarrizko garrantzia hemen zitzaiola, lehentasuna, irakaskuntza eta hortara bideratuz, eta argi dago egindako lan guzti horrek fruituak eman dituela. Eta honekin ja, izten dugu prozesuen blokea, ikusi dugu, aldaketa demografikoek orokorrean, naiz eta ez ditugun aztertu, pentsa daiteke alor horretan gertatzen ari diren aldaketek eta gertatuko direnek ez dituztela gauzak errestuko, euskalduntzearen bidetik. Ikusi dugu hezkuntza bilakaerari buruzko prozesuek erdalduntzea indartzen dutela, eta horrek berez dakarrela esku hartu ezean euskerak ahultzera daukan joera bat, eta azkenik ikusi dugu prozesuen artean bat badagoela funtsezkoa dena dala urrengo belaunaldiei hizkuntza transmititzea edo ematea, eta horretan euskaldunak indartsuago gaudela, edo hori dela prozesuei dagokienean guri hobekien doakigun prozesua.